昼夜中原、ハヨセン、山口セネコプロヴィンツィアン、ガウレ軍山口コイリア、エタイルニア、イリアナイトアクディラ、エタフランシスコシャビエレレ、山口ニベリさん、エタ、昼夜アンハヨセン、エチェノルマルバティアン、エッサン、エッサンファミリーポプルタコア、エタゲロ、アナシさん、エタ、キョータラフンさん生かしてら、エタ、キョートン生かしけたギンダゲロ、トキョラフンさん、エタ、フィロロロヒアフランチェサ、ikasi zuen. Eta bertan, literatura munduan sartu zen, eta han lagun asko izan zituen literatura munduan. Eta horietako batekin, arazoa izan zuen, emakume kontuagatik, eta gero, bueno, ezkondu zen beste batekin, eta familia izan zuen, baina bere semea bi urte zituera hil zitzaion. Eta bera bizi zanean, bi poesia liburu publikatu zituen, eta bigarrengo liburua bere semeari, hildako semeari, dedikatuta dago. Eta horrela, semearen heriotzak oso beratzako oso tristea zen, eta urtikan edo horrendik ere bai, nerbiotatik pixka gaixo jarri omen zen, eta horrela gaixo eta gaixo eta gaixo, eta nahiko gazte hil zen. Hogeita amart piko urtekin. Eskatu zidatenean, Japoniako poeta baten obra euskaratzeko, egia esan, segituan bururatu zitzaidan bere izena. Ez dakit zergatik, ez dugu arrazoi handirik, baina gazetatik ezagutzen duen, eta ezaguna zen, eta nire inguruan nire bere fan nasko zeuden, eta igual horregatik izango zen. Ez nuke esango generazio guztietakoek, ezagutzen dutenik, baina gutxienez, gure generaziokoak eta gazteagoak ere bai, segurazki ezagutzen dutera. Bere poesia da, esaten dutenez, dadaismoaren eragin handia daukala, eta marenko nitsuak dira batzuk, eta beste batzuk romantikoak eta horakoak izaten dira. Itzulpen prozesua izan da, niretzako nahiko luzea eta kostosoa. Alde batetik, poesia itzultzea oso zaila da. Niretzako asko errazago izango litzateke artikulo linguistiko bat itzultzea. Eta gero beste aldetik, eguneroko lana neuken, klasak ematen ditut, etxeko lanak, sakurrak zaintzen eta barrez. Eta horretikan, itzulpenari dedikatzeko denbora ateratzea, hori ere nahiko zaila izan zen. Itzulpena hori egiteko, niretzako beharrezko baldintza zen baten batek zentzia. Ni ez nazi eskaldun izun natiboa, eta hor duen, interpretatu bai egingo nuke, baina literatura mailako eskeran baten batek jarri beharrezun ez, eta hortan, Azpeitiko poetak Jose Luis Otamendik asko lagundu zidan. Hor duen, berak zuzendu zizkidan poemak eta hortaz gain, nik berari aholkua eskatzen izkion beti, arazoren bat sortzen zitzaetan bakoitzean. Eta bion artean, ez da baidatu edo itzegin, eta horrela konpontu genituen. Nik esango nuke, nik lan erudia egin detela. Beste erudia Jose Luisena da. Eta gainera berak esaten zuen, hau auzolana dela. Eta hitz horrek izugarrizko poza eman zidan.